Asierren bidaia. Asier Euskal Herrian bizi zen, bere aita, ama eta bi arrebekin, Maider eta Irene. Egun batean, Asier, Iker, Ekain eta Jonek bidai bat egin zuten. Bidaia Euskal Herritik Estatu Batuetara zen. Hegazkinean, jateko pita aldago, galdetu zuen Ikerrek. Bai, esan zuen zerbitzariak. Orduan Ikerrek esan zuen. Margarita bat eta Jonek ere, txikin meiron bat eskatu zuten. Iker eta Jon pizza jaten ari ziren, eta Asier eta Ekain ordenagailuetan. Denak ondo zeuden. Baz batean hegazkinak kontrola galdu zuen, eta erortzen hasi ginen. Aaaa! Oio egin zuen Jonek. Pizza erori zait! Ez horrela jarri Jon, bakarrik pizza erori zaizu, esan zuen Asierrek. Bakit, baina pizza hori oso ona zegoen, esan zuen Jonek. Ez erorten ari gara eta zu pizzan pentsatzen halako tontoa, esan zuen Ekainek. Pilotoa bere indarrekin eta bere gaitasunarekin salbatu gintuen, eta denak erlasatuak geuden. Salbatu gara, oiukatu genuen denok. Beste txiken meiron bat, eskatu zuen Jonek. Estatu Batuetara iritsi eta denok pozik geuden, bereziki Jon, pizza lortu zuelako.